Zatzuk begira eta frogaten nabil. Teorian zuzenean hasi gara Twitchen. Teorian. Hori dio teoria, praktika beste goza ezberdina izan daiteke. Lortzen dudan mugikorretik konprobatzea gure zuzenekoa, baina. No. Ez hemen. Ez dakit posible den hori egitea. Man segundutxo batzuk, saiatuko nahiz, bestela zebez. Ba, peitu. Badirudi pago de zuzena, bueno, iragarkia. Iragarkitxo bat, dekogu hemen. Zuten duzu ez da? Bale, etxeko dut. Ia, iragarkiak ondo doan eta bar, eta jasi algaren, bale, teorian. Pasatzen denan iragarkia eta ja, entzuten garenan eta, Mario! Guzguikeko iragarkitxoa. A ber. Kargatzen duen. Bale. Badirudi ondo doala. Bale. Primeran, nik izango dut mugikorrean Twitch, konprobatzeko dana, zelan doan eta bar. Eta gero, bestalde batetik, egongo gara ordenagailuaren bidez jolasten, World of Warships zera, joango naiz Luffy Lasto Chapel Jonarekin taldetxoa egiten. Soinua, man segundutxo batzuk, volumen, musika jaitzita dago, bale, sugerio jaitxeko diogu, apli, egingo dugu, muteko neki, Victor Vision, beraz dauka mikroa eta bar, baina egun gora txataren bidez hitz egiteko eta bar. Bera martxan! Hain hartzen duen. Da deko egun itxasuntzeat, nosbeten ja erakutsi dizuet joko hau. Wargamingeko bideo joko hau, bale? Ez gara asko egun, ordu bete, ordu eta erdi edo, gero jomanez osatxo batzuk egitera. Bale, nik nahi dut zera, hemendik ona, hemen gaude, hau hartu eta hemendik ona pasatu, naldu nahi dut karrieretara. Itxen dizuzule ikusten, jode, barkatu, segundu bate. Bale, orain teorian jokoa ikusten duzu, bale? Bai, bale. Hemen gaude guko dago itxasuntzea, eta ona joan balez, eta hemendik ona joan nahi dut karrierrak egitera. Faldan ziruzian probatu nun karrierrak eta benetan bale? Presta gona mutikoa. Nuko errakora esatara emango dudara esango diot. Eta... teorian Twitterretik bota da. Teorian, konpatuko dut bida baten mugikorraren bidez. Ea dena ondo doan Twitterretik. Bota den eta teorian baita ere... ez da bota, itxun, ez da bizatu, ez du... Twitterso bat... bota behar dut. Segundu bat, Twitterso botako dugu, behar dugun...
Kasi behar dudala hendik olako gauzak egiten. Info, nada. Seres. Zin da, ez dago... moduren bat... Zin da, ezta? Bueno, bardun botako du tuit bat zuzenean esan ez tuitzen dagoela zuzenean. Eta listo. Zuzenean. World of Warships. Enviado. Eta utziko dugu eta... bat. Kaina emango diogu. Hortzatzeko dute mugikorra, orain konprobatzen duten ondo doala, entzute zaidugula, eta, bueno, entzute zaidala, esan da. Bueno, zein da jokoaren helburua? Jokoaren helburua oso simplea da dira itxasontziak lehertzea. Eta sartu nahiz, kargatzen dabil pizkat, lag pizkat dauka, baina, bueno. Momentu oso ondo doa, noizan bebeiratuko dutea komentarioren bat edo usten duzuen, bale? Bueno, gustoko dut, bata bestaren ondoan gaude, hori hona da. Mapa hau, bueno, ikusten duzunez dominazioara da, jokoa da edo dominazioa edo beste itxasontziak lehertzea. Normalean, bigarreneko hau gertatu izaten da, batzutan lehenengokoa B, eta ea lortzen dugun urrengoko itxasontzia desblokeatzea, segula asko falta, bale? Ez dugu hegazkin garraiatzailerik edo, zekin nola itxuli egia esan da portaaviones itxa, ez dakit oso ondo nola itxuli. Baina, bueno, ea sistema honekin, dena kontrolatzen mugikorretik eta horren nagaian bakarrik egotea jokoa eta zuzenekoa edo programa hobeto esan da OBS kasu honetan, ea hobeto doan ez egun ezer arraroi gertatzen, hola nik zuzenekoa mugikorretik kontrolatzen du, izango litzatekena pixka bat bigarren monitore horren sustitutoa edo esan dezakegu, ez? Good luck, everyone.
Torpedo support. 우리 자 손재가 되십니다. 민재가 그런 제가 왔는데
It's a start. Our team has taken the lead. Uy, mucho. Quería mantener idea. Vale, ya se trata de la sensación. Pues ya está listo. Se puede. Joder, ahí es anda. Es que se da. Hasita dago ja. Nik dekoan puntiarekin gainera, 4 segundu. Gertatzen dena da denbora asko behar dela kargatzeko, baina bestela, joder, kaina bitxea eman dio to. Horrekin puntua. Ixx, funtzen ari izan. Honetaz toa jokoa. Zer iruditzen. Esperot guztok izatea, bitu. Lortu ditugu 20.000 diru, 0,9 punto esperientzia eta 18... Ondo. Ez da txako. Oh, Nesles, vale.
Orduan kombinatuko dugu dekogu, zenbat puntu ditugu baten badetu, edo ez 0 irutik, bale, zer ez port Leku 8.000 irureun eta 400 da pikuz gutxi batik joan algara honetara katxiz joango gara beste behin zanbarretuko dugu da prestagoen eta kaini motera ready vale, está bien ready vale. Venga. Niri esan da jokotxo hau nahiko simple egiten zain, nahiko simple ez nahiko erraza, vale? Baina bueno, jode mapa berbera, me cago en la leche. Baina bueno, gustu ezberdinak dira eta bar, ez? Pentsa bez eta esan nire erraza egiten zait, igual simulatzeretan peskatu ditugu nagoelako. Eta beste batzuei igual komplikatuagoa egiten zaio, oza. Azken finean, bueno, era. Segundo ya satu General quarters. Many thanks. All forces requesting cover fire. Autopilota no me
Eta geratu dela. Eta ja horren itxason txartzen dugu, 172. Hori biliko da, Eta hor... Ez dut ematen digula. Hortxe. Primeran orain. Ahora sí todo. Irupi bat dugu. Ondo sortxeko dugu hor. Vale. Eta zer esperientzia bestekoaz, vale, eta jongo gara... Hau, honen bila. Hemen ikona eta ona... Zurazke denketa intena investigatuko dugu eta gero ja... bestea. Vale. Ona... También. Horreko dugu gor, itxasontzi berria. Haintxe erosia. Eta bat. Gaina emango diogu tier lau honekin. Itxasontzi berria ea zelan egiten dudan, Beste itxasontzira ohituta orain honekin ea zelan. Mapa berria. Ufa. Txarto pasatuko du, gure lagunak. Ez dekogu... Zunan ez ditugu... Egazkin dena elamaten dien itxasontzirik. Bale, hor erdigunean dago paso txikitxo bat, gu jongo gara eskerretik ikuste.
justo beren aldera eskerretik joatea, eta eskerretik flankeatzea posizioa. Nik uste, hori dira nire ikuspuntua. Zuek bota dezakezue komentarioetan eta esan, Twitchetik. Nik nagoela dena kontrolatzen hortik, eta ukatu mugikorrean jarri eta zuzenekoa, eta ikusten dut momentu oro. Hau marabila bat da, primera handoa. Nago primera handoa, eta nik hemen zuzenean zera handoan da. Vale. Action stations! Good luck and fair seas.
behar dugu, hil behar dugu nintzen. Egiten dabil? Ship sunk. Our team is taking the lead. Bravo 2, sir. Tiene que venir manual. Lo pasa, salgo, está Iban di fare, vedi che c'era il cavale. Guarda che tutta. Aspetta, guarda se se ne chiama. Vedi che vedi. Oh! Oddio, che buono. Stava di qua, Ostia! Kaixo, nahi du, berrotamabi tiro, kontratu bat eta gazki bat akatua, ez dago batere txartu egin duguna, Bueno, berriz. Dauka hor, diakatuta. Let's go, get Bueno, posten nago ikuste ondo dela. Gero hau zurrigoko dutu bera, lasatasunez. Igual partatxo bat edo bideo eta jomarko.
mila diru, eta mabi eta emeretxe esperientzia. Ondo, bueno, jo, egin dugun kantitaten gati bakarrik horri motea, baina, bueno. A ver, zelan, hau da nara, dekona montatuta. Ezta, bai, oza, 1.400, 2.000 eta 3.800. Bai. Bale, gure kidea prest dagoenean. Gure kidea prest dagoenean, nik, bale, jo, prest. Eta kaina gehiago. Emango diogu, oraintza bertan. Bueno, ikustu duztez jokoa ez da bez, beste munduko ezer. Gorgimindeko joko, beste dozin joko bezala. Azken fina, hemen, helburua da hau hartzea. Hartzen duen irazten du orduan, esposatzen du kuk hemen, akorazatu bat hartu du. Suposatzen dut hemen erdigunetik joango garela, zuzenan, 3 akorazatuak. Azten den, eta esan galtu aldiogun. Hartu du itxasontziz, Gare, start battle. Good luck, everyone. I owe you one.
pena ikusi behar ditu. Bueno, teni torpedo. Eta gero beste Attention! Reporting the target position. Terminal momentu batetan. Bueno, no va, joder, y luego la otra que se lleva, ¿vale? Pero tú te haces vuelta en hotel. Entonces, no puedo dar eso. Joan dituan segi edo sortzutatuak momentutxu batera. No, pena, negro da bakarrik, baina bon. Eta emango dio zuzenean. Ready, eta kaina atera. Ea zer tokatzen zaigun orain. Ez dut ez tabiratuko, ezin dudelako ezer hartu, momentuz.
Hostia. Halako mapa. Vale, ba... Eskerretara nik uste. Nik uste berendan izango dela hemen joatea. Alde honetatik. Hemendik. Une honetatik, baia. Nik uste. Ezker erdialde, hortik joan beharko gara. General quarters. Good luck and fair seas. Esa suerte.
encountered.
Jode, bata, bakarri mierda hori ematen didazue. Egin dagoen guztegatik mierda hori ematen didazue. Me cago en la hostia. Me cago en la hostia. Sos. Se me modiot. Bueno, hau izan da gaurko saioa lagunok, espero zen guztok izatea. Guztok izan baduzue, zaindu, eskerrik asko egoteagatik. Eta datorren asteburuan gehiago, saiatuko naiz atilakoa edo ikusiko dut nola egingo dudan. Datorren larun batean. Eta hori besterik gabe, gabon onak izan, Merry Christmas, eta